aurtengo festatako aktuazio izarra astea dijo eta bihotzete bertako protagonista izanen. Lehenengo aldiz boxeo konbate bat antola dute herri, eta bertan lehian astea zozte Xavier eta Manex. Eta ontsi hasiera rinen zaretela kampaia konbatea hasiera emateko joka. Herriko festatan boxeo konbatea antolatu dute, eta ikuskizun emadea ekarri dituzte Xavier Silveira eta Manex. Kampaia jodu eta konbatea astea dijo. Haze pelea, benetan latza, aurkari zatara beira. Ez da ez Bruce Lee, okeragoa, daukagu Xavier Silveira. Jean-Claude Van Damek baino hobeto egiten du kapoeira. Irabazteko nik rastatatik egin beharko diot tira. Irabazteko nik rastatatik egin beharko diot tira. Ez aldakizu konbate aurretik alkoholik ezin da edan. Ze normal da bombatek ezin du olako gauzari ezan. Arrazoi duzu, nien aiz Bruce Lee eta enaiz Jean-Claude Van Damme. Baina apustu egiten dizut zuk gaurkoan baietz lona jan. Baina apustu egiten dizut zuk gaurkoan baietz lona jan. Lasai teknika, txit ezkutua, dut besapean gordeta. Gainera salto egingo dizut, bihurtuko aiz kroketa. Deskalifikau egin omen dute eta bestu zait kopeta. Inork ez daki zer dogan, baina positibo eman du eta. Inork ez daki zer dogan, baina positibo eman du eta. Nola azaldu ongi ez daki, agian rotxet bat eman. Baina uste dut agian obe delaztea karatean. Kame jame bat egingo dizut, naiz da ez naizen Songohan. Kapostuak mai gainean darrai, zuk gaurkoan baiet lona jan. Kapostuak mai gainean darrai, zuk gaurkoan baiet lona jan. Joe Songohan ez da izango, baina honek komo mola. Kamehamehaz ez nau akauko, ez dit emango inola. Nere iritziz soberan duzu lagun zainetan alkola.
zentzurera nadoa zuzenen orain ere jenki bola. Zentzurera nadoa zuzenen orain ere jenki bola. Azkenerako espabilatu da gure presinkatz manahan, baina karri duna baino askoz gehiago du eramana. Ikusgarria izan delako zure gaurko lona jana. Zatoz orain nik ordaintzen ditut kafea eta patxarana. Zatoz orain nik ordaintzen ditut kafea eta patxarana.